Kaixo, nerea naiz Eureka Zientzia Museoko begiralea. Gaurkoan PH-ren inguruan hitz egingo dizuet. PH-a sustantzia ezberdinak daukaten ezaugarri bat da eta eskala baten bidez neurtu dezakegu. Goazen eskala ikustea. Bale, hemen ikusten dezuenaren arabera kolore ezberdinak ditugu eta kolore bakoitzak ba PH mota bat edo PH bat eh, adierazten digu. Hau beto ulertzeko esperimentutxo bat egingo dugu. Bale, hemen hiru hodi daude eta hiru hodi hauetan likido ezberdinak. Baina itxuraz likidoak berdinak dira. Nola ezberdin du? Ba, kasu honetan pHak lagunduko liguke likido hauek ezberdintzen. Zerekin? Ba, begira. Papertxo hauek pH indikatzailea daukate eta likido batekin bustitzen ikusi zer gertatzen den. Bale, paper kolore gorri hartu du eta horrek esan nahi du pH eskalan begiratuta pH azidoa daukala. Goazen egite aurrengo likidoarekin. Berdintxua egingo dugu eta sustantzia ezberdinak direnez beste kolore bat hartu du, kasu honetan urdina. Eta horrek esan nahi duena da pH basikoa daukala. Azkenarekin, berdina egingo bagenu, zer gertatuko da oraingoan? Ba, ikusi ezazue, honek kolore berde hori iskartzen duela eta horrek esan nahi duena da pH neutroa daukala. Bale, bau izan da guztia, gaurkoz. Bale? En guzti hau eta askoz gehiago jakin nahi badezue, Eureka Zientzia Museoan itxengo zaituztegu. Laizter arte.